Bere momentuan pasaren ostiralean egin zuen Gasteizko Legebiltzarrean EH Bilduk Iker Casanova izan zen horria hotsa jarri ziona, gurekin dugu gaur, egun on Iker. Kaixo, egun on. Bueno, bere momentuan Euskaltelekin gertatu bezala, honekin ere zuen ezineguna azaldu duzu, ezta? Ba bai, eta oso esanguratsua da momentu honetan mundu mailan bi joera nagusiak direnean, ba alde batetik iraultza teknologikoa eta beste aldetik energia berriztagarrien iraultza, ba justu Euskal Herriak bi arlo hietan zeuzkan enpresa nagusiak antzeko bidea jarraitu dutela, ba ikusten dugu, ez? Eta oso kezkagarria ikusten dugula herri bezala tresna garrantzitsuak galtzen ditugula, bai enplegua eta beraztasunaren sorrerari begira. Eta baita ere, esaten genuen moduan, ba, datozen erronke hauei herri bezala egokiago erantzuteko, ez. Egun honik esan duzu, mundu mailako bi joerak argi markatuta daudela, hor hitz egin berri dugu, Asteasuko, Gamesako labeko ordezkari batekin, eta kontatu digu ez da, lurreko eolikoen inguruan, beno, badagoela alako zalantza, nolabei sektorea ondo ez doala, honi lotuta, zein irakurketa egiten duzu? Bueno, guk ez dugu uste, da, enpresa hontan, eta Gamesa, bueno, enpresa Gamesa Siemensen partetik absorbitua izan zenetik, egia da, ba, enpresa berriaren zatirik ahulena izan dela azken urteotan lur eolikoari dagokiona. Baina guk ez dugu uste horre arazoa hori zoi denik, edo energia ekoizteko sistema horren, bueno, amaieran aurrean godenik, inolaz ere, guk uste dugu horren atzean egon direla enpresa honetan gestio arazoak eta, bueno, lentasunen kontu bat. Guk uste dugu energia berriztagarrien arloan ez dela egongo lur energiaren ekoizpenaren desagerpena, ezik eta indartuko dela dudari gabe, gainera, bueno, azken asteotako, hilabeteotako gertaerek azkartu egingo dutela dagoeneko martxan zegoen ezinbesteko transizio energetikoa. Beraz, ez dago inolako ekoizpen sistemarik soberan eta are gutxiago lur eolikoarena. Orduan, gure ustez ez da egiturazko arazo bat edo sistema honi dagokion arazo espezifikoa, baizik eta enpresa orokorrean gestio akats beste plano batzuetan, ez? Zentzu horretan aipatu du, ez, Siemens Energiko zuzendaritzak Gamesak egun dituen arazoi eta erronkei aurre egiteko hartu dituen erabakiei lagunduko diola injustu operazio honek, egia da, aipatu dugu, ez, enpresa, bueno, ba arazo larriak edo pairatzen ari dela. Ez bada eskaintza publiko hau, beraz, non egon liteke aterabidea? Ba, lehenengo eta behin, esan behar dugu, enpresa hau, Euskal Enpresa Independientea izaten jarraituko balu, daukan arazo hori izango zela, arazoa, ez? Hau da, lehentasuna izango zela, arazoa, konpontzea, orain tentaldia izan daiteke, ba, enpresaren adar batean, arazoa baldin badude, ba, enpresaren adar hori, desegitea, ez? Eta gainera erabakiak ez dira hemen hartuko eta bakarrik kriterio ekonomikista hutsen ikuspuntutik egingo da. Eta egia da enpresa pribatu guztietan hori normalean gertatzen dela, baina lurraldearekiko errotxe minimo bat baldin badago beti kontutan hartzen dira, ba bueno, ba lehentasun batzuk lurralde ikuspegitik eta are gehiago enpresa horren kapitalean ba diru publikoa baldin badago horre baldintzatzeko gaitasun ematen dugu, orain ez gaude kasu horretan, orain erabakiak hartuko dira kanpoan, eta orain erabakiak hartuko dira zoik irizpide ekonomikoen arabera. Guri egia zen, eta gokigu enpresa baten gestioa nola egin behar diren, azken muturreraino proposatzea, ez da gure eginkizuna, eta onartu behar dugu ez daukagula hortarako gaitasuna, baina argi daukaguna da, enplegua defendatu behar dugula, eta enpresaren presentzia errontan, ahalik eta handiena izateko ba, borrokan beste sektorekin batera arituko garela. Horra, aipatu duzu, erabakiak kanpoan hartuko direla, baina injustu entzun berri dugu Arantxa Tapia sailburua, negozioa bertan mantentzeko aukera dagoela azpimarratu du azken orduetan, ez duzue konfidantzarik beraz, ala izango denik? Ez, lehen aipatzen genuen Euskalteleko kasua, eta kasu hau ere nahiko paraleloa da. Guk zoritxarrez, ba, zira-ziratik ezan genuen gertatuko zela, azkenean gertatu dena, eta bueno, ez dakit konsuelo txikia da, ez, arrazoia izatea, baina hortarako daude hemeroteka, konprobatzeko bai Euskalteleen kasuan, bai Gamesaren kasuan, esan genuela oso ibilbide arriskutua zela. Egia da, guk ez genekien adibidez, Gamesaren kasuan, ba, horrelako krisiak edo gestio arazoak egon zela eta galera egon zela, eta bar hori ez genekien, baina ba genekien, enpresa ondo junda edo gaizki junda, ba, erabakia kanpoan hartzekotan, ba, horrek ahulduko zuela herri honekiko eta enplegua sortzeko eta herri honen alde egiteko, ba, enpresa horren
gaitasuna eta borondatea, ez? Orduan, bueno, ba, eskorra gara, egia da, hasieratik esan genuen, Siemensek, bueno, Siemens eta Gamesaren arteko balizko fusioan antzenean guk esan genuen, hori benetan absorzio bat zela, eta azkenean Siemensek hartuko zituela erabaki estrategikoak, asko zaundiagoa zelako, lehenengo kaleratzeak hasi zirenean guk esaten genuen, itxura oso txarra zeukala, duela hilabete batzuk, enpresak bere erabakigunean Madrilera eramango zuela, iragarri zuenean, esan genuen, momentu horretan ja mai gainean zegoela bueno, opa bat eta Siemens Gamesaren absorzioa enpresa nagusiaren partetik eta bueno, aurre ikusten horiek guztiak joan dira beteten, ez? Eta orain, ba bueno, zoritxarrez esan behar dugula, esan behar duguna da, ba bueno, enpleguari dagokionez eta enpresa horren presentziari dagokionez gure herrian ere ezkorra garela, ez dugu ezan nahi, dana itziko dela eta dana desagertuko dela, baina inolako zalantzari gabe, bai hornitzaile euskal hornitzaileekiko harremana baita ere enpleguaren sorrera edo dagoen enpleguaren mantentzea ba asko ahulduko direla eta oso kaltetuta aterako direla ba ibilbide honetan, ez? Lako aipatu dugula probestuz esan dugu Altsasoko plantako langile bat izan dugula oraintxe bertan gurekin aipatu digu momentuz Lakoko gobernuaren jarrera, bueno, hitz esan du lotsagarria iruditzen zaiela, inplikazio gehiago eskatu du, ala uste duzu zuek ere? Dudari gabe, guk hasieratik pentsatzen genuen enpresa hau bere dimensio estrategikoagatik, ba gobernuaren partetik jaso behar zuela arreta berezi bat. Eta guk bai enpresa hontan, bai tamaina horretako eta izen estrategiko berdineko beste enpresa batzuetan zuzenean parte hartze publiko aldarrikatu dugu aspaldi. Egia da Jaularitzak aspaldi ere onartu zuela zerbait egin behar zuela, ikusten ari zelako, denok ikusten ari ginen moduan, enpresa, euskal enpresa nagusitan, ba, bueno, joera bat emoten ari zela, tampoko inversoren edo funtsen eskuetan erortzeko, baina egia da, kezka horretatik gobernua ez da gai izan artikulatzeko estrategia bat, enpresa estrategiko hauetan sartzeko. Ez? Orain gelditzen zaiguna, eta ikusita Jaularitza ez dela gai izan, bere momentuan egiteko egin behar zuena, ba, gelditzen zaiguna da, defendatzea eta exigitzea Jaularitzari ere, defentsa horretan buru belarri aritzea, enplegua, lantegiak eta beste, bueno, inbertsio gaitasuna gure lurraldean, uste dugulako enpresa honen papera oraindik importantea izan behar duela. Ez, orain argi dago pulso bat artikulatuko dela, enpresak dudari gabe murrizketak egiteko asmoa badauka eta guztion lana da eta bereziki instituzioena da horri aurre egitea, baldintza sortuz, enpleguaren suntsipena hori ez gauzatzeko. Amaitzeko Iker, bueno, Euskaltel, orain Gamesa, ematen du mundu mailako joerak direla nolabait, talde handiek txikiagoak bereganatzea, baina ekidin zitekeen Euskal Herrian sortutako enpresa baten kontrolak Alemanian amaitzea? Ba, gure ustez, bai, lehen aipatu dugu, aspaldi aldarrikatzen ere garela, inbertsio funts publiko potente baten zorrera, eta horren bidez, ba, bueno, enpresa estrategikoen kapitalean zartzeko, bueno, operazioak aritzea. Hor barrutik eta enpresaren jabeak herri honekiko, ba, lotura handinimoa mantentzen duten bitartean gauzak beste erabatean egin daitezkela. Uste dugu, formulazio horretatik ere, enpresak bideragarriak eta arrakastatuak izan daitezkela. Hemen beti aldarrikatzen da, bueno, batzuen partetik, ba, tamainoaren garrantzia, handitzeko garrantzia edo talde handien partaidea izatea. Baina gure herrian, badauzkagu, enpresa handiak edo ertainak, bueno, ba, lotura dauzkatenak lurraldearekin, eta hain zuzen ere lotura horretatik, ba, indarrak ateratzen dituztela, indargunea bihurtzen dira, ba, bueno, ondo daudelako errotuta lurraldean, pero Euskaltelen kasuan adibidez, ba, bezeroen fideltasuna hortan oinarritzen zen, eta beste kasu batzuen dan, Kutxabank adibidez, ba, bueno, horrelako percepzioa, bertako enpresak izaterna laguntzen du arrakastatuak izateko, ez? Beste kasu bat adibidez Eroskirena, ba, hor estatu mailako espantzio eta hunditze prozesu hori, duela hamar urte, hamapik urte, ia eraman zuen enpresaren desagerpenera, ez? Eta berriro zentratu denean, bere espazio naturalean, ba, bueno, ba, aurre egiten dio zeukan zailtasunari, ez? Orduan bai, guk uste dugu posiblea dela horri aurre egitea, egia da mundu mailako joera dela inbertsio funtsa handiek ba erosketak egitea eta bueno, egia da ba beraztasunaren banaketa kontzentratzen ari dela. Gero eta gehiago handien eskuetan, ba euren boterea handia da, ez? Baina horren aurrean
egin behar duguna da gurea blindatzea eta alden neurrian eta enpresa zehatz eta garrantzitsu batzuetan, ba, bueno, lotura hori blindatzea parte hartze publiko zuzenaren bidez. Bueno, denboratxo bat pasa beharko da une guztiak zer nolako eragin duen ikusteko, beraz adi jarraituko dugu gaia gaurko zuen arte. Iker Casanova, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, gerarte.